Sufre dioxidoa eta nitrogeno dioxidoa elkarrekin erreakzionatzean ematen dute sufre trioxidoa eta nitrogeno monoxidoa. Erreakzio hori orekara iristen da, erreaktibo eta produktu guztiak 0,75 litroko matrase batean daude, nahaztuta, eta nahazte horretan, hau da, orekako nahaztean, ze orekari dagokion nahaztea aipatzen da, nahazte horretan daude 0,15 mol sufre dioxido, 0,30 mol nitrogeno dioxido, 0,60 sufre trioxido eta 0,45 mol nitrogeno monoxido. Mol kopuru hauek orekako nahazteari lotuta dagoz. Temperatura aldatu gabe, orekako nahazteari gehitzen diogu 0,30 mol sufre trioxido. Kalkula itzazu oreka birlortu osteko kontzentrazioak. Zer esan nahi du guzti honek? Orekan zegoen sistema baten aldaketa bat egin dugu. Orekan egon dira hemen agertzen diren kontzentrazioak. Hau da, orekako kontzentrazioak ezagunak dira bakarrik zatitzen badugu mol kopurua volumenarekin. Ez dugu taularik egin behar, zuzenean ezagunak direlako orekako kontzentrazioak. Beraz, emandako mol kopuru guztiak volumenarekin zatitzen dira. Eta lortzen ditugu orekako kontzentrazioak. Horrek, eramaten gaitu zuzenean, ezagunak dira, beraz, idazten dugu konstantearen adierazpena, kazerena, eta ordezkatzen ditugu goian lortutako kontzentrazioak. Ematen duen zenbakia unitate barik geratzen da, ikusten dozulako delta N 0 dala. Hau da, dagozelako 2 mol eskuinean gaz mola eta beste 2 ezkerraldean, beraz delta N 0 denez, kazek ez du unitaterik izango. Orain dator ariketaren bigarren partea. Lehenengo partean, naiz eta ez eskatu, guk zuzenean ikusi dugu, kalkulatzea erreza izan dela oreka konstantea, Kc. Kcren balioa kalkulatu dugu, naiz eta ez eskatu. Zergaitik, Kc horrek temperatura aldatzen ez dan bitartean balioko duelako beste urrengo oreka guztietarako. Temperatura konstante mantenduz gero. Temperaturaren aldaketari dagoenik ez da esaten. Baina esaten da, ontziari gehitzen diogula, bigarren partea, hemen, enuntziatuaren bigarren parteak, esaten du, temperatura aldatu gabe, orekako nahazteari, orekan zegoen nahazte horri, gehitzen dizkiogula 0,30 mol sufre trioxido. Orduan, horrek zer eragiten du? Hasteko oreka apurtu egiten da. Oreka apurtzen denean, sistemak erantzun ematen dio egindako aldaketari. Eta Letxatelierrek dio, aipatu behar duzu, Letxatelierrek dio, printzipio horrek dio, sistemak erantzuna emango duela egindako aldaketari kontra egin nahian, ezabatu nahian. Kasu honetan, gehitu direnez, SO3 molak, horrek, suposatzen du, gehiegizko mol horiek gastatzera joko duela. Eta hori gertatuko da, gastatzeko SO3 molak, gertatuko dana da erreakzioak egingo duela eskerrerantz. Beraz, planteatu behar dugun orain prozesuak eskuinetik eskerrerantz egingo du.
Lechatelieren printzipioan oinarrituta. Horrek esan nahi du, nola hasiko da, zein izango da gure abiapuntua hurrengo oreka lortu arte. Hasten gara lehenengo ipintzen hasierako molak. Hasierako molak dira lehen egon direnak, aurreko orekan egon direnak, danak salbu bat. Zein? Hau, SO3-rena. SO3 ez da bardin izango, ze esaten dugu, gehitu egin ditugula, molak 0,3 mol, gehitu egin dira, aurreko orekan zeuden molei. Eta aurreko orekan, SO3-ren molak izan dira 0,60, hemen daukazu, baina orain gehitu egiten dizkiogu 0,30 mol. Horrek esan nahi du, 0,80ekin hasten dela gure oreka berriaren bilakaera. Eta beste gauza bat eki behar dugu kontuan, Lechatellierrek esandakoa, orain eskerrerantz desplazatzen dalez, kasu honetan erreazionek koefiziente guztiak bat dira, orduan, ipintzen dugu, kenekiz eta kenekiz eskuineko partean, eta gehiekiz eskerreko partean. Orain, betiko moduan egiten duzu, gehiketa, erokenketa, eta daukazuz hemengo balioak. Bakarri faltatzen zaigu, azken lerrokoa, eta hor daukagu, azken errenkada honetan daukagu. Molak zatituta volumenarekin. Volumena da lehengoa, ez dut esaten hemen volumena aldatu danik. Beraz, 0,75 litroko ontzia daukagu. Azken lerro hau eramaten dugu kazera. Kazeren adierazpena bardina da, lehen lortu dugun adierazpen bardina, eta balioa ere bardina da. Baina orain, adierazpen algebraiko desberdina dauko. Ikusten duzu, produktuak dagozela biderkatzen goian, danak berbat eginda, eta behian dagozela erreaktiboak. Hemen, abantaila bat daukagu, zein da, delta N 0 denez, 0,75, volumen hori danetatik desagertzen da. Orduan, gero, bakarrik egin behar duzu, 6 bider, parentesi bi hauek, gora eraman, biderkatuz, dana tal batera eraman, eta bigarren mailako ekuazio honetara. Iristen zara, A bost izanik, B 0,05, eta C minus 0,125. Hortik aurkitzen dituzu, balio bi hauek. Hemen, kasu honetan, ez du zentzurik izango bigarren honek. Negatiboa izatea ez da logikoa. Ze negatiboa balitz, hemen, minusek izipini dugun tokian, gehi eukiko genduket, esan dugu eskerrerantz desplazatuta dagoela. Orduan gure balioa, positiboa. Hartuko dugun balio bakarra izango da hori positiboa. Balio horrekin, zerekin behar dugu, balio hori ordezkatuko dugu, azken errenkadako, zatiki guztietan kontzentrazio berriak lortzeko. Hau da, oreka barrian dauden kontzentrazioak. Balio horiek ekizen partez ordezkatuta 0,022, 0,0022 hemen, eta hemen lortzen ditugu kontzentrazio guzti hauek. Eta hori da, eskatzen zana. Oreka berrian dauden erreaktibo eta produktuen kontzentrazioak. Agur.